Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Malerrikan gaude, eta uraren bidea eginen dugu. Uraren bidea, 8 kilometro dituen bidea da, oinezko ibilbidea, eta Zubieta, Ituren, Elgorriaga eta Doneztebe elkartzen dituen ibilbidea da. Zubietako frontoian gaude, eta Zubietan aurkitzen ditugu olako etxe erraldoiak. Etxe hauek etxe bizitzak dira, baina baita baserriak. Hau da, ikuluekin, sabaiakin, belarra gordetzeko lekuekin, eta gainera hemengo etxe erraldoi hauek daukate berezitasun bat. Etxe hauetako galeriek edo goitiko balkoiak teilatuekin daude. Bertako inauteak famatuak dira, bai Zubietakoak eta baita Iturengoak ere. Famatuak dira, hemen nola ibiltzen diren joaldunak. Joaldunak dira pertsonaia hauek larruekin eta batez ere joalekin ibiltzen direnak, eta hemengo ohitura da Zubietako joaldunak Iturenak joaten dira eta Itungoak berriro Zubietara. Badiote batzuk, joaldunak izpiritu txarrak izitzeko erabiltzen zirela, edo baita ere otsoak eta usatzeko. Ezkurra ibaiak Zubietako herria zeharkatzen du, baita Ituren, Elgorriaga eta Doneztebe. Hemen, Zubietako sarreran daukagu harrizko zubi eder bat, eta zubitik gertu badaude kisulabeak, baita lisutegi bat, presa bat eta ur kanal bat. Kanal honek eramaten du ura nire atzean dagoen errotara. Gaur egun, Zubietako errota Ekomuseoan bihurtu zuten, eta posible da errota ezagutzea eta errotaren funtzionamendua ezagutzea.
Oraintxe bertan, Zubietako errotan gaude, eta hemen daukagu Edorta Murua, errotako errotaria. Errota zaina. Errota zaina. Eta gainera ikusten dugu errota oraindik martxan dagoela, berez bai entzuten dugu eta ikusten dugu hemen irina ateratzen. Eta orduan, oraindik ere ohitura badago, irina egiteko eta lehenbizik hartua landatzeko eta gero irina egiteko. Bai, guk esaten dugu hau dela eko-museo bat, orduan du alde bat museo dena, baina beste bat eko aldea eta eko izango litzake oraindik bere funtzio tradizionala betetzen duela dela irina egitea. Jendeak, hemen inguruko herrietako jendeak artoa ekartzen du errotara, eta guk eo edo jo egiten dugu eta irina ematen diegu beraiei, eta orduan badute bere artoarekin egindako taloak jatea, eta guretzat hori oso ohore bada. Gaur egun artoa, baina garai batean baita ere ogia edo garia baita ekartzen zen, ezta? Bai, hori hasiera batean egiten zen, mendeetan zehar, baina gero batez ere gerra garaian edo posgerra izan zen gerra ostean, debekatu egin zen garia jotzea, eta orduan, geroz eta gutxiago egin zen, eta azkenean garia jotzen zuten harriak itxi ziren, eta orain gaur egun artoarekin espezializatu gara. Bai, azken finean baita ere hemengo bailarak, hemengo bailara ezeak, berdeak, baina ez dira oso emankorrak, ez? Artoarekin bai, baina giarekin ja ez hainbertze. Bai, behar ziren gari berezi batzuk, mendiko garia esaten zena, mendiko gia, eta pixkanaka hasia galtzen joan ziren, eta ja ez dago landare horiek ja ez dira existitzen gaur egun. Eta noizkoa da, errota? Bai, eraikina egina dago 1785ean. Lehenago ere bazen errota Zubietan, ez dakigu hementxe bertan edo gorago edo berago, baina hemen ikusten den eraikina 1785ean. Orduan esan nahi du, 223 urte daramagula lanean. Eta zu noiztik? Ni ez nago hasieratik. Ez, ez? Ez, 15 bat urte daramat, ez nago beti hemen, baina, hasi nintzen duela 15 urte gutxi gora bera. Unet etorri baino lehenago, kutsi dugu bai presa, berez, hemen gaude ez, Ezkurra ibaiaren ertzean, baita kanala ere ikusi dugu baita dago nolako orain gaur egun badago nolako pasealeku bat, non eta ikusten den, baita uran nondik hartzen den, nola ekartzen den, eta oraintxe bertan gaude justo errotarriak eta dauden lekuan. Duela 20 urte egin zen berriketa bat, berritu zen eraikina eta horrela, baina bertako elementuak utzi ziren lehen ziren bezala, eta orduan segitzen dugu mantentzen, adibidez uraren erabilera, bai turbinak buelta emateko eta harriak mugitzeko, eta beste guztia ere berdina da, harriak lehenokoa dira eta struktura guztia, tolba eta guztia egurrezkoa, eta hori mantentzen dugu. Eta horrek uste dugu guretzako irinari ere ematen diola olako xarma bat edo balore berezi bat. Gero nabaritzen dela bere usainean edo zaporean edo horretan. Eta gutxi gora bera, urak nola mugitzen ditu hemengo harri erraldoiak? Gero ikusko ditugu, hemengo harriak daude agerian, eta harri erraldoiak dira. Harrigarria da. Harrigarria da. Bai, errekatik hartzen dugun ura, pasatzen da antepara esaten den putzu handi batetik, eta gero ateratzen da errotako azpiko partera, eta hor badira turbinak edo azelina, lehen azelina esaten zen, turbina deitzen diren pieza berezi batzuk, badituzte pala batzuk, eta urak pala horietan jotzen duenean, turbina azten da, bueltak ematen, biraka azten da. Eta orduan, gero ardatza bat dago, egurrezko ardatza bat, orduan behian egiten den biraketa hori edo movimentu hori pasatzen da goiko errotarrietara, eta orduan bi harri daude, bat geldirik eta bestea jiraka, orduan bien artean io edo txikitzen da artoa eta egiten da irina. Orduan, ura alde batetik joaten da eta irina beste alde batetik, ez dira elkartzen. Ez dira elkartzen. Errotarriek berez, gutxi gora bera, ze pisua daukat errotarri bakotxa? Oso zaila da jakiteaz, ez daukagun nun pixatu. Guk kalkulatzen dugu 800 kilotik gora. Normalean esaten aldugu berria denean, harria berria denean lodiagoa dela, gero joaten da fintzen. Baina, 800, 1000 kilotik 600 kilo arte hortan egon daitezke.
ez dakigu seguru. Orduan tona bat gutxi gora bera. Tona ingurua, baina gero denboraki joaten dira argaltzen. Gainera, errotazainak dituen lanak alde batetik noski da pixka bat kontrolpen edukitza ez da, hartua eta tolban sartu, irinan, gero naski baita ere masadorakin ere, aitzazate... Masadora, zetabea ditzen diguna, masadora zetabea, bai. Bai, guk jasotzen dugu hartoa, egon behar du hori pikorrak bereizita, eta jendeari eman behar dugu irina taloa egiteko prest, orduan botatzen dugu tolban edo toberan, gero, pasatzen da harrietatik, kontrolatu behar dugu aldiro, momenturo ikusi behar da fintasun hori ona den edo ez. Ez balin bada fina, egin behar ditugu aldaketa batzuk, beti ongi egoteko esaten dugu, punto bat daukala eta punto hori mantendu behar dugu. Eta gero bai, egina dagoenean, hori bai bezeroak edo eskatzen duen moduan, izan daiteke baetu gabe edo baetikan pasatuta, zetabetikan pasatuta, hori bakoitzak eskatzen duen bezala. Hori izaten da plus bat gure lanean. Gainean, aski baita ere, irina, oraintxe bertan, hemen daukagun irina, irin fina, hori tauloak egiteko. Baina, garai batean ere, bazen jendea eskatzen zuena, irina lodixago edo zuzenean, ardi eta pentsu emateko, azienda bazkatzeko, zuzenean ez irina, baizik eta nola baita ere hartoa utxita bezala. Bai, harri bakoitzak badu tornillo berezi bat, esaten dugu alzadorea, eta horren bidez harriak egiten aldira hurbildu edo urrundu. Separatzen aldira edo hurbildu. Orduan, segun harriak ze distantzia duten, zakarragoa edo finagoa egiten da. Irina behar bada oso hurbilduta egon behar dute, baina behar badugu piensoa edo oilaskoentzat maitza txikitua edo horrela, orduan harriak urruntzen dira eta orduan egiten da bakarrik puskatu, eta hori egiten aldu errotak baita ere, hori da beste zerbitzu bat. Baita errotazainak arginak dira, ez da? Arginak edo... Bai, errotariak izan behar zituen kasi ofizio denak, kontrolatu behar zuen bai uraren bidea hori beti zainduta, egurrezko parte asko ere aldatzen zituen eta konpontzen zituen eta hori, harriak zaindu behar ziren, orduan harriak pikatzeko ere asko jakin behar zen. Normalean izaten zen gainera sekreto bat, errotariak edo errotariko familian bakarrik jakiten zena, nola pikatu, ze formak eman eta horrela, irina ona egiteko. Eta gero, azkenean, beste ofizio batzuk ere izan zitezken errotan barruan, ze errotako lanak, eguneroko lanak ematen du askatasun asko. Eta orduan, adibidez, esango dute hemen errotari izan zenak duela berrogei urte horrela, zen kaiku gilea. Orduan, irina egiten zuen bitartean, kaikuak egiten zituen, eta, ez zen inkompatiblea, bi gauzak egiten ahal zituen batera. Hortarako behar zuen, belarria beti errotan gainean euki, igual egoten zer atarian, eta kaikuak egiten zituen bitartean, errotako soinuak entzuten zituen, eta orduan, zerbait fallatzen bazuen, usten zuen kaikua, eta jarraitzen zuen bere lanarekin. Bai, gainera naski baita, bazuen bere arriskua, hartua akituz gero, harrian kontra egiten badu, naski nahiko arriskutsua zen. Harriarentzat batez ere oso txarra, kaltegarria da. Errota honek badu gauza berezi bat, hartoa bukatzen denean, badu joare txiki bat, eta hartori gabe gelditzen denean joareak soinua egiten du, eta orduan abisatzen du hartori gabe dagoela. Hori gauza, invento bat edo berezia. Eta errotariak, Erdi Aroan gutienez, bazaukatzen nahiko fama berezia, ezta? Nahiko jende liberala ertegatik hola. Errotak ditu gauza asko. Alde batetik normalean herritik kanpo egoten zen eta normalean leku baztertuetan, leku berezietan da gero. Errotara etortzen ziren gazteak, herriko gazteak, ordu asko pasatzen zuten errota. Etortzen ziren mutilak, neskak, egoten zen askotan jendea musika jotzen. Errota berak ere musika eta ritmoa pixka bat badu, badu zerbait taka. Eta hor, beti fama txarra zuen errotak. Eta gero errotariak, errotazainak edo, errotakoa bazuten beti fama hori behar baino gehiago eramaten zutela. Berez errotariak badu eskubidea eramateko parte bat, esaten zaio laka,
baina batzuetan albat zuen, egiten zuen bere trukoa zituen edo bere magikak beste zerbait eramateko, baina hori ja hortaz ezin dut asko hitz egin. Hemen ditugu errotazainak erabiltzen dituzuen neurriak, ezta? Bai. Gutxienez lehenagoko neurriak. Bai, gaur egun ja gutxiago edo kasi ez dira erabiltzen. Bai, edozein labore, zereal edo gauza neurtzeko gaur egun pixua erabiltzen dugu, baina lehen kajak edo erabiltzen ziren, ziren neurria jakin batzuk eta bai errotetan eta bai etxeetan izaten ziren horrelako kajak. Orduan, hauekin ja jende guztia konpontzen zen eta bazakiten zer egin behar zuten, kontuak eramateko balio zuten. Eta hemen ikusten diren neurriak dira bereziak Nafarrokoak. Nafarroko neurriak. Beste lekuetan neurriak desberdinak ziren. Nafarroko neurri nagusiena da hemen ikusten den handi hau, esaten zaio erroboa. Erroboak dira gaur egun izango zen 22 kilo, 23 kilo, gutxi gora bera, desberdina da artoa edo garia edo zen gauza. Hortik ateratzen da erdia, errobo erdia. Eta laurdena, esaten zaiona, gaitzurua, edo gaztelaniaz zelemin. Hauek dira 3 neurri berezienak edo garrantzitsuenak egiteko errotako kontuak. Eta gero badugu neurri txikiago bat, esaten zaio almutea. Hau dira, hitz arabeak dira neurrientzako, arabeak dira. Almuteak balio zuen, lehen laka esaten zena egiteko. Laka da, errotariari eman behar zitzaion partea. Bere lana egiteagatik, berak zuen eskubidea, lehen esan duten bezala, parte bat eramateko. Orduan, eraman behar zuen errobo bakoitzetik almute bat. Hori zen bere erantzat eta hori zen bere saria edo bere... Gutxinez gosik ez zuen pasatuko. Bueno, osea, segun temporada, igual hemen gainera bat zuen amurraiak ere bai ausarki, orduan, horrekin konpontzen zen. Baina gaur egun ja ez, ja beste ordaintzeko berze modu... Bueno, guk hemen Zubietan mantentzen dugu lakaren ohitura, jendea etortzen denean jotzera, bere hartuarekin, baditu bi aukera. Alde batetik ordaintzen aldu kiloka, hainbeste zentimo kiloka, eta bestela baita ere ematen diogu aukera ordaintzeko laka edo parte hori. Izaten da, almutea baino gehiago, ze hau ja gutxi gelditu da, ez? Ja, inflazioa. Bai, inflazioakin kontatzen dugu, basatu dira 200 urte. Eta, orain pixka bat gehiago baino, jendeak balin badu artoa soberan edo horrela, guri ongi heldu zaigu eta egiten dugu gure irina, orduan biontzako ona izaten da, orduan mantentzen dugu. Gaur egun, Zubietako errota, pensionistak ditu edo pribatua da, horrela da? Bai, hemen errota izan duzen pribatua 19. mendean, eta gero Zubietar jendea edo familiak elkartu ziren eta erosi zuten. Hori zen ohitura, ezta? Kontratu, bai, herri askotan pasatu zen. Kontratuan jartzen du para siempre jamás a perpetuo. Orduan, hori ez dago aldatzerik. Orduan, mantentzen da horrela, errotako jabeak dira Zubietako herritarrak, Zubietako familia. Hasieran ziren 80 piko familia, orain 50 familia bezala dira, baina mantentzen dute hori. Gero ja museo bezala kudeaketa eta hori udaletxeak egiten du, baina jabetza herriarena izaten jarraitzen du. Arras interesgarria, mila esker. Joanen gara orain museoa ikustera, eta baita ere pixko bat hemengo inguruak ikustera. Oso ondo. Mila esker. Zuei, tortzeagatik.
Aurtiz eta Ituren auzoen artean badago eliz bat, eliza mendi tontor batean dago eta erran bezala eliz hau elkarbanatzen dute bi auzoak, bai Aurtiz eta bai Ituren. Nere gibilean daukagu Mendaur mendia, Malerreka osoan ikusten den mendia, eta baitare hementxe bertan daukagu hilerria. Hilerria eliz ondoan dagoena, eta famatu egin zen hemen 70. hamarkadan bapatian aurkitu zuten gorputz bat, berez bi gorputz, bikote bat zen, bi lutsik zirenak, oraindik gaur egun ezakiten nortzuk ziren, eta hemengo hilobi batean aurkitu zuten. Guardia Zibilak eta poliziak hasi zirenean ja ikertzen ea ber noren gorputzak ziren, bapatean badirudi modu misteriotsu batean batzuk diote Franco berak nolabait ere ikerketa hau moztu zuela. Batzuk diote Frankok dei bat egin zuen eta Franco berak nolabait ere ikerketa moztu zuela. Batzuk diote bikote hau marrokiak zirela, berez Marrokosoko diplomatuak, Marrokosoko erregaren kontran zirenak, eta badirudi garai hortan jakinta zenolako tiramirak baziren bai Marrokosen eta bai Estatu Espainolan, ezakigu zazki zepastu zen, hau da. Ikerketa moztu zuten eta oraindik ere misterio bat da. Iturengo herrian etxe ederrak aurkitzen ditugu, baina batez ere nabarmena da hemen daukagun jauregia, Iturengo jauregia, eta gainera dauka elemento berezi bat. Alboan aurkitzen dugu ate eder bat, puntu erdiko atea, eta baitu dobelak arras-arras landutak. Ate hori, segurazki ere, 16. mendeko ate bat da. Elgorriagako herrian gaude, eta herri hau batez ere famatua da hemengo urak edo batez ere hemengo bainuetxea. Badago bainuetxe bat, lehenagotik ja bazegoen 19. mendean bainuetxe bat, eta bainuetxe honen urak urgaziak dira. Hortaz daukate fama handia. Doneztebera iritsi gara, eta Donezteben ibai ezberdinak elkartzen dira. Alde batetik daukagu Ezkurra ibaia, Zubieta, Ituren eta Elgorriaga zeharkatzen duen ibaia, beste aldetik Ezpelura ibaia, Urroz, Oiz eta Dona Maria zeharkatzen duena, biak elkartzean Galbaraialde ibaia sortzen dute, eta hemendik metro batzuetara ja ibai hau
Bidasoa ibaian elkartzen da. Doneztebe, Malerrekako herri handiena da, eta berez hemen elkartzen dira zonaldeko zerbitzu gehienak. Historikoki, Doneztebe, jakinta Bidasoa ibai ertzean dagoela eta hemen elkartzen direla baita Malerrekatik etortzen diren errekak, historikoki beti izan da merkatal zentru nagusia. Berez, hemen daukagu eliza, eta eliz dorrean, hor ikusten ditugu, lehendabiziko harrizko puske horiek, ziren gaztelu baten dorrea. Erdi Aroan, Doneztebe, baita Sant Esteban, San Esteban de Lerin izena zuen, Leringo jauntxua zaukan hortxe bere gaztelua, eta ez zegoen gaztelu bat bakarra, baizik eta 3 dorretxe, 3 gaztelu bat ziren. Dorretxe hauek kontrolpean zaukaten bertako zubiak, eta zubi hauetatik zerkak kobratzen zituzten. Hementxe gaude, Intzakardiko parkean, Doneztebeko parke ederra, eta hemen bukatzen dugu gaurko saioa. Gaur, uraren ibilbidea egin dugu, Zubietan hasi gara, Zubieta ezagutu dugu, Zubietako errota, baita Ituren eta Elgorriaga, eta bukatzeko Doneztebeko herria ikusi dugu. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.